Urrun dago gure alaba, etxetik 1050 kilometrotara. Ilean behin soilik joan gaitezke bisitan, aita eta biok, eta horretarako berarekin ezkondu behar izan den neskalagunak. Soilik 80 minutu motzez bera aukitzeko, besarkatzeko, sentitzeko. Aurreko egunean abiatu behar gara etxetik bisita egunetan, goizeko 9:30 hasten den bisitara iritsi ahal izateko. Ordubete lan lehenago egon behar izaten gara espetxean bisitara sartu baino lehen goitik behera mia gaitzaten. Irainak eta iruzkin mingarriak ez dira inoiz falta. Urte luzeak daramatzat lau pareta hauen artean. Segundu luzez eta minutu astunez igarro ditu diardunik gabeko egun aspergarriak. Bi liburu irakur ditzaket soilik urtean. Hauek direlarik utzikeria eta bakardade hau gozatzen laguntzen didaten gertuko kideak. Eta egunak pasatzen ditut horrela, lurik egin gabe, insomian. Eta milaka irudi, sentsazio, kezka etortzen zaizkit burura. Ni bezala, barruan dauden gainerako kideek paira ditzaketen baldintza eskasak, familiakon sufrimendua. Ezin egona jabetzen da nitaz. Zelda txiki, ilun, eze, zikin honetan igarotzen ditut orduak. Egunean, behin soilik atera naiteke patiora, baina bakarrik nago orduan ere. Miatu egiten naute astero, egunero ez bada. Gauean sartzen dira horrelakoetan, normalean bortizki eta zarataka.